Ba, egingo diogu azken atalari edo azken blokeari, atzo irekierak italdian, bueno, jarrunaldien ondin norakoak aurkeztu genituenean, esan genuen adituak, arituak, teknikariak, ordezkari politikoak, legelariak eta barrekoak izango genituela, baina aurrera begira ere jarriko genituela geure buruak. Eta, kasunetan, azpimarratu genuen, jarrunaldi hauek, Eusoagintzaren kontseiluak eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikaren sailburuordetzak lankidetzan antolatutako jarrunaldi direla, eta, bueno, pues, bai instituzioetatik, bai euskalgintzatik, proiektu batzuk garatzen ari garela etorkizunari begira. Eta azken saio honetan proiektu hauek partegatu nahiko genituzke zuekin. Hortaz, azken bloke honen lehen saioan, Euskalgintzaren kontseilua garatu duen hizkuntza eskubidea urratzeko protokoloaren udalgarapenaren praktika partegatuko dugu zuekin. Horretarako, Espea Brisketa, proiektuaren koordinatzailea eta Hendaiako Herriko Etxeko Euskara Zinegotzi, Itziar Ezburua, Uarteko Euskara Teknikari Euskara Zerbitzuko Buru, Ana Mindegia, Tarrigorriagako Udaleko Alkate, Maite Ibarra, izango ditugu, eta bueno, ondorengo zaioa, gero aurkeztuko dut. Eguerdion, oraingo mainguruaren tituluari erreparatzen badiozue, protokoloa hiru eremu, hiru errealitate bide horri bat, hain zuzen ere, ba, titulu horretan protokoloa aipatzen dugu, ez? Hau da, kontseilutik daramagun proiektu bat, 2016an iturburua eukizuena, eta nahiko nuke pixkat mainguru hau kokatu alizateko zuei bideo labur bat pasarazi, ulertarazteko pixka bat protokolotik 2016an adostu genuen protokolotik nola iritsi garen udal garapenera azaltzeko. Hamaseiko abenduaren 17ra, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseiluak Europako 30 hizkuntza komunitateetako 120 eragilerekin batera hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa aurkeztu zuen. Hizkuntza politiken alorrean inoizko adostasunik handiena lortu duen dokumentua. Protokoloak 185 neurri biltzen ditu. Hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsalak jasotzen dituen eskubideak oinarri. Ondoren beste urrats bat eman zen. Eta 80 eragile baino gehiagoren ekarpenekin, kontseiluak euskararen betaurrekoetatik irakurtzen lagunduko zuen tresna sortu zuen. Protokoloaren Euskal Herriko garapena. Orain, kontseiluak neurri hori udaletara eta herriko etxeetara egokitu ditu. Hizkuntza politika eraginkorra ezarri eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko tresna. Kontutan hartu beharreko irizpideak eta neurri zehatzak eremu lantzen dituen dokumentua. Hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloaren udal garapena. Beraz, bideo honetan, labur biltzen den gisa, ibilbide baten emaitza da, eta aldi berean, abia puntua, beste baten abia puntua izan nahi du. Udaletan nola aplikatu edo protokoloa, ez? Horretarako udalgarapena osatu genuen, aurkeztu genuen 2019-2020an, eta beraz, hiru udal ezberdinetan, errealitate ezberdinak bizi dituzten hiru udaletan, aplikatzeko saiakera egin genuen, eta hau da, hemen azalduko dizueguna. Gure galdera da, pixka bat nola lortu hizkuntza eskubideak ardatz dituen hizkuntza politika bat garatzea, gure lurraldearen hiru eremu administratiboak kontutan hartuta, ez? Hendaia, ofizialtasunik ez dagoen lurralde bat, Nafarroko eremu mistoa eta Euskadiko autonomi erkidegoan dagoen estatusak kontutan hartuta. Beraz, apur bat,
dago eroso. Hau zen, lehen urtean aurkeztu genuen protokoloaren, udalgarapenaren aplikatzeko proiektu pilotoaren hasiera, Hendaia uarte eta Arrigorriagako zinegotzi eta teknikariekin batera, elkarrekin bidea ulantzeko bidea hasi genuen, eta helburua zen hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloen udalgarapena jasotako neurrien aplikagarritasuna neurtzea, hau da ikustea, bertan jasotzen ziren neurri guztiak aplikagarriak ziren eta nola, eta ateratako ondorioak jasotzea udaletarako baliagarri izan dadin. Alegia, hiru udalertatik atorako genituen ondorio horiek gero beste udaletarako ere baliagarri izan zedin. Eta aldi berean ere, hiru udalei ere hizkuntza politikak definitzeko edo trazolodietan definitzeko proiektua osatzea, beraz. Kontseiluaren erronka hori zen, hiru eremutan hizkuntza eskubide bermatzen dituen hizkuntza politika bat garatzea, eremu soziolinguistikoak kontutan hartuz, baina jardunaldi hauen tituluak esaten duen bezala, udalak ere eragile bilakatuz, ez? Hiru udalek beraz baiezko eman zioten esperimentazioa usaiatzeari, eta baliatu nahi genuke hiru udalak ere eskertzeko, eman duten prestutasunagatik, implikazioagatik, zeren uste dut haien implikazioa gabe zaila izango zala, eman duten laguntza guztiagatik, eta nola kontseiluari ba, ateak ireki, haien udalen ateak ireki dizkioten proiektua aurrera eramateko. Laburkia azaldu nahiko nuke pixka bat hemen dituzuen hiru lagunen ibilbideak. Itziar Aizpuriz Agirre Donostian jaioa, 50. hamarkadan. 9 urte zituela familia Frantziara joan zen, Tarbesetik gertu bizitzera, eta Frantziako eskola publikoan eta Toulouseko unibertsitatean egin ditu bere ikasketak. Gaztelerako erakasle, eta gero zuzendaritza hartu zuen Azparneko Ursoia Kolegio Elebidunean, eta Doña Maria Elebidun Kolegioko zuzendaritza baita ere. Duela lau urte erretiroa hartuta dauka, eta bere engaiamendua Hendaiako udalean zinegotzi gisa, euskara delegatu gisa hartua du. Ana Errenterian jaioa, eta guraso biak nafarrak, beraz lotura handia Malerrekarekin, Ana ere bai magisteritza eta itzulpengintza ikasketak eginda Donostian, eta 1980ean uharteko udalean hasi zen euskara teknikari, eta geroztik 31 urte baino gehiago ari da euskararen garapenaren alde lanean uharteko udalean. Eta Maite dugu mai inguru honetan Arrigorriagako alkatea. Arrigorriagan Bilbon jaioa eta Arrigorriagan bizi osoa emana. Erakasle izan da ere, Ugaoko ikastolan eta Arrigorriagako eskolan ere zuzendaritza taldean. Herriko bizian ere kulturan eta euskara mugimenduetan oso gertu ibilia, kultura eta euskara elkarteetan ibilia, eta jai bat sortetan ere parte hartua, eta 2019an hauteskundeetan EH Bilduko zerrendaburu aurkeztu zen, eta alkate izendatu zuten, beraz, engaiamendu edo konpromiso desberdinak hartutako hiru emakume. Beraz, lau galdera sorta egingo dizki zuet, eta nahiko nuke lehenengo galdera sorta honetan pixka bat hiru errealitate ezberdinen inguruan imagina dezakezuen bezala faktore desberdina jokatzen dute hiru errealitate hauetan. Orain arte asko hitz egin dugu EAS, baina orain pixka bat irekiko dugu gure bisioa eta Euskal Herri osora edatuko gara, eta nahiko nuke lehendabizi pixka bat Anari lehenengo galdera luzatu. Uarte Iruñerriko udalba da,
eremu mixtoan kokatua dago, eta azaltzen alko zeniguke trazulo ditan zein motatako udala den, zena bizale dituen, euskaldunen kopurua, apur bat, pixka bat, eremu mixtoan egoteak zer supasatzen duen hizkuntza politikari dagokionez. Bai, bueno, mil esker, kontseilutik eman zigutelako zaukera proiektu pilotu honetan parte hartzeko, eta orain hemen azaltzera eta horri garelako, ez? Bueno, pixka bat buruak okatzeko, uarte, bueno, orkestu naute Euskara Teknikari, Euskara Zerbitzuko buru, baina naiz buru, hanka, gorputz, langile bakarra naiz zerbitzu horretan, orduan, ez pentsa baditu, ez dukat beste inor, neroneko bakarrik egin behar dute, egin beharreko guztia. Uarte Iruñetik gertu dagoen udalerri bat da, 80ean hasi nintzen hor lanean, orduan 3.000 biztanle eskas zituen, egun 7.500 ditu. Orduan, handitu da asko eta jaso ditu gehien bat Iruñerriko eta Iruñako jendea. Orduan, euskararen ezagutzaren orain 7.500en bueltan edo hongo da, euskararen ezagutzaren ikuspegetik ezagutza altua du alderatzen badugu inguruekin, Iruñarekin edo horrela, altua da 24a, 16 urtetik gorakoen 24a komo bat da euskalduna, 2006an egin genuen ikerketa soziolinguistiko baten ondorioz, eta 10,2a euskaldun hartzaileak. Beraz, kontutan hartzen badugu Iruña edo Iruñerriko bestelako udalak, 2,5 aldiz gehiago euskaldun ditugu uarten bestelako herrietan baino. Eta gero, euskarazko, bueno, 16 urtetik berakoen artean, 40% inguru edo ikasten du dereduan, edo bertako eskolan, edo inguruko ikastoletan, ez? Eta 17% edo aereduan. Beraz, ondoren heldu diren belaunaldiak, are euskaldunagoa egingo dute herria. Begiratzen badugu, gero, udal langileen kompozizioan, karoni hasi nintzenean, orduan 3.000 biztanlekin langile gutxi ginen, baina euskaldun bakarra nintzen. Egun, 67 langile iguru edo izango gara, erdiak hizkuntza eskakizuna dute eta betetzen dute. Han ez dago lakoz derrigortasun datarik, han edo zara edo etzara. Ezin duzu esan lanpostu honetan jarriko dizut. Lanpostuan sartu bazara, hizkuntza eskakizuna gabe eta ondoren jarri bazaio, ezin duzu derrigortu langilea euskara ikastera. Borondatez egin behar du. Bere eskubidea prebaletzen du, edo, bueno, eskubidea du ez egiteko eta ez du egiten, baina, garo, ordezkatzen bali mazaio bajaren baten gatik, edo erretiro hartzen duenean, orduan bai euskalduna izan behar duela, ez? Baina gutxi gora bera, erdiari edo poliki-poliki urten poderioz, joan gara ongi argudiatuta nola egin gauzak eta horrela, joan gara hizkuntza eskakizuna jartzen lanpostei. Eta egun, erdiak, baina karo, gehienak administrazio, jendaurreko zerbitzua ematen duten zerbitzuetan, ez? Gero, euskararen aldeko jarrera ona izan da, inoiz ez da egon nola udala azkeneko bi urtetan ezkerra bertzaren esku dago, baina aurrekoan beti eskuindarrak egon dire boterean, inoiz ez dute olako kontrajarrera, ez da kontrajarrerarik izan, orduan, bueno, ongi argudiatuta eta horrela, esan dezaket eroso lan egin dudala azken urte, urte guzti hauetan, batzuetan erosogo, bestetan ezain eroso, baina, bueno, utzi diate lan egiten eta gauzak ongi argudiatuta aurrera eraman dira gauzak. Eta, karo, orain, pues, bueno, pixka bat ikusten duten ez herriak duen alderatuta Iruñarekin edo burlata batekin edo horrela duen hori, ba, erraz egin daiteke. Baina, hor daukagun oztopa hondiena da, pues, aizpeak esan duen bezala, eremu mistoan gaude, Nafarroa hiru eremutan kokatuta dago, baina ofiziala soilik da eremu euskaldunean. Beraz, euskara ez da ofiziala uarten. Ordenantza badaukagu 2001 urtetik, horretan aitortzen da berezko hizkuntza dela, eta udalak aitortza guztia ematen dio, baina trabak ditugu horren aurrean. Traba, adibidez, pues, orain arte nahiko ongi ibili gara, egon gara gure gauzak egiten, inoiz ez dute fokua guregan jarri, baina orain dela hiru urte, bueno, azkeneko hauteskundeetan politikoki fokua jarri zitzaion uarten, egon zenean hor pixka bat movida, alkatetza, eman ziotela soeko zinegotzi bakarrari, eta bueno, orduan ja fokua jarri ziguten, eta hortikan, etorri zen, 2008ko plantilla organikoan, lehenengo aldiz errekurrituta izan zela. Ordura arte,
ezerrez, baina orduan ja, tarduan jasi ziren, gehiagizkoa zirela hezkuntza eskakizunak, orduan, bueno, hor gabiltza pixka bat nola kapeatu temporala eta gauzak nola egin, ez? Orduan, ikusten badituzu Nafarroan, jartzen bali maduzu, meritu gisa ere, jartzen bali maduzu euskara, ingelera, frantsesa, lasai aski baloratzen aldira, baina euskara baloratzen baduzu kontuz. Ja, ari zara diskriminazio egiten, ja jartzen dute lupa, eta horri bili behar gara, ez? Orduan, bueno, pues hortxe horrelako jardunetan ibiltzen gara egunero, nola kapeatu, nola argudiatu, nola lortu ba, gure lana aurrera egin alizatea, gainera borondate politikoa egonda. Zeren orain arte egindako guztia, normalean hizkuntza planak, plantilla organikoak eta hizkuntza eskakizunak eta jarri direnean, gehienetan hau batez onartu dira, edo bestela gehiengoz, ez? Baina, bueno, horretan ari gara, eta jarraituko dugu. Ofiziala ez den beste eremu bat Hendaia dugu, bestelako errealitate batean ere kokatua, erabat Nafarroatik ezberdina. Itziar, azaltzenako zeniguke pixka bat zein diren hizkuntza politika aurrera eramateko dituzuen aukerak eta mugak? Bai, mil esker lehenik, gonbidapenagatik. Hendaiako aukerak. 20 urte baino gehiago dira, Hendaiako udalak hizkuntza politika martxan jarri zuela. Eluiar edo Euskararen Erakunde Publikoa bezalako aktoreak izan zituen bidelagun. Eta gaur, kontseilua protokoloaren udal deklinabidearen jarraitzen dugu. Hendaia 17.000 biztanleko herri bat da, handia da. Populazio oso desberdina kokatzen du. Lehenik, Hendaiarrak, herrian sortuak, gero kanpotiarrak, herrian behin betiko finkatu ziren trenbide, aduana eta poliziako funtzionario asko, eta gure herrian bizi diren 6.000 gipuzkoar eta nafartar. Hendaian, elkarte sendoak ditugu. Hezkuntza eremuan sehaska, ikasbi, euskaraziak, alfabetatze eta formakuntza eremuan aeka, eskolaz kanpoko jardueretan udaleku, komunikabideetan antxeta irratia. Zuzeneko diru laguntzarekin eta eraikinen hornikuntzarekin laguntza ematen diegu. Beste elkarte batzuk ere badaude. Ara berean laguntzen ditugunak, kultur eta kirol ekitaldiak antolatzen dituztenak. Eta gero, herriko kultura zuzendaritzak, euskarazko ikuskizun antzerki eta pelikula ugari programatzen ditu. Orokorrean, euskararen garapenaren aldeko biztanleen zati on bat dagoela esan liteke. Baina kalean, euskaraz gutxi hitz egiten dugu. Hala ere, badira, hirian, euskaraz erantzun eta hitz egiten diren tokiak, adibidez, ikastolaren irteeran hiriko frontoian, zenbait tabernetan, zenbait kultur eta kirol elkarteetan, eta euskaraz ematen diren ikuskizunen inguruan, euskaldun ugari aurkitzen diren bezalakoak. Baina oztopo handi bat dago. Euskara ez da hizkuntza ofiziala. Konstituzioaren bigarren artikuluaren arabera, Frantziaren hizkuntza frantsesa da. Administrazioaren harremanak frantsesez egin izan behar dira. Ondorioz, dokumentu elebidun bat balitz lehenik frantsesez idatzi behar genuke
eta gero bakarrik dator euskara. Ezin da dokumentu bat euskaraz soilik eskaini. Eta badira ostopo erlatibo batzuk ere. Lehena, udaleko langileek ez dute euskara erabiltzeko bete beharrik. Erabiltzen badute, beren borondate onagatik izaten da. Bigarrena, eta beti konstituzioaren arabera, ezin dugu udaleko langile bat kontratatu irizpide linguistiko edo euskararen ezagutza bakarrarekin. Hori da gure eremua. Mil esker Itziar, ba, azkenean ofizialtasunik ez dagoen eremu ezberdinak izanki ere, ofizialtasun ezak ere modu ezberdinan ere inpaktatzen duela ere ohartzen algara. Maite, Arrigorriaga berriz egun hauetan ondo ezagutu eta entzun dugun autonomia erkidegoan kokatua dago, euskara ofiziala da. Eta ofiziala den heinean, aldiz, udal administrazioak beharkizunak ditu hizkuntza politikari dagokionez. Egoera soziolinguistikoen arabera hizkuntza politika neurri gutxieneko batzuk bete behar ditu. Eta hor dugu, aipatu dugun derrigortasun indizearen adibidez. Eta beraz, lege babese izan da, ere, zein da, zure ustez, euskararen egoera Arrigorriagako udalean? Egun egon guztioi, eta bai Ana eta bai Itziarra esan duen moduan, da aurreko konbidatu guztio be, eskerrik asko lehenengo eta behin ere konbidapena batik, hori lehenengo eta behin. Bigarrenez, eta erantzunari, erantzuteko eta, komentatuko dudana pizkatzo bat ere Arrigorriagan zer gertatzen dean edo, ez? Legeak berme batzuk ematen ditu, baina ez da nahikoa, ez? Arrigorriaga derrigortasun indizearen gainetik dago, gure kasuan adibidez, 145, 160-eko tartean egon beharko ginateke eta gure kasuan hain zuzen, lanpostuan 163 betetzen dute derrigorrezko data hori, beraz, tokatzen edo dagokiguna, baino gainetik gaude. Eta helburua udal euskalduna eukitzea da argita garbi. Ez horregaitik gure erabilera planean ondorengo helburuak zehazten dira, bai zerbitzua euskaraz eskaintzea, bai ahoz, bai idatziz, eta horretarako jende aurreko administrazio tal elebidunak ezartzea, adibidez, herritarren aurreko zerbitzuan, gazteriarekin harreman zuzena eta ohiko duten ataletan, gizarte izaerako ataletan, adibidez, giza baliabideak eta kontratazio edo gizarte zerbitzuetan, eta izaera orokorreko administrazio ataletan, atal elebidunak ezartzea bulego teknikoan esate berako. Zerbitzua euskeraz legez bermatu beharra daukagu, eskaintzen diren zerbitzu batzuk, ikastaroak, izapide batzuk, bilerak, euskeraz egiten dira noski, baina esan duan bezala batzuk. Baina badira lan asko oraindik soilik erderaz egiten direna eta horrek erabileran noski ondorioak ditu. Arrigorriagan euskalgintza indartsua dago eta udala eta euskalgintzaren arteko elkarlana bultzatu nahi dugu hizkuntza politikoan aurrera pausoak emateko euskara batzordea osatu eta bertan hizkuntza politikoaren alildoan definitu. Hala ere, nuke irakurketa triunfalistarik egin nahi, beste leku askotan bezala, gure erronka nagusia erabileran datza, desoreka handia baitago ezagutza eta erabileraren artean. Zentsurretan, udal barruan, eredu izan beharko genuke, eta erakutsi gai garela gure jarduna euskara hutsean garatzeko. Izan herritarrek edozein izapide egiten duten edo izan teknikari zein langile artean lan hizkuntza moduan txertatuz, garatu eta indartuz adibidez. Askotan aipatzen da euskara aisialdi ereduetan errotu behar dela eta guztiz ados noski, baina lan munduan eta politikagintzan ere gauza bera egin beharko genuke. Eta horregatik uste dut ere proiektu hau berezi interesgarria dela.
Bueno, ikusten duzuen bezala, protokoloaren udalgarapena, nahi nizuen erakutsi, hemen pixka bat, protokoloaren udalgarapena aplikatu alizateko, hiru eremu eta hiru errealitate oso desberdinekin jokatu behar izan dugu, eta guretzako funtsezkoa izan da, jotzea egoera horietara egokitzea. Proiektuaren garapena bi fasetan lantzen saiatu gara, gu daukagu oinarrian dokumento bat, eta dokumento hori izango da gure gure norabidea edo markatuko duena, ez? Bertan agertzen dira hizkuntza eskubide bermatzeko modu absolutuan edo beharko hartu beharko liratezken neurriak. Eta bueno, hemen aipatu diren ba lan hizkuntza bezala, zerbitzu hizkuntza bezala, komunikazio jardueran eta bar ba EAen nahiko ondo ezagutzen dugun egiteko moldea, ez? Diagnostiko fase batean neurri horiek oinarri hartuta galdetegi bat osatu dugu eta helburua izan da herri bakoitzeko hizkuntza politika horren argitara neurtzea eta saiatzen neurtzen. Beraz, nire galderak orain pixka bat proiektuaren garapenari buruzkoak izango lietezke, nahiko nukelako pixka bat ulertzea, hemen diagnostiko bat egiterakoan ez dugula bilatzen hainbeste hizkuntza plangintza bat martxan ezartzea, baizik eta hizkuntza politika egiteko zein orabide edo hartu beharko luken udalak laguntzea, ez? Eta horregaitik oso zuzendua da zinegotziei edo hautetxiei beraiek ere ba erabakiak hartu ahal izateko momentu batean. Beraz, nahiko nuke pixka bat Itziar zurekin hasi, diagnostikoa osatzen ibili garan batzorde handi bat, zinegotziz osatuta eta teknikariz osatuta, zerbitzu burua ere bertan egonda, egon gara sei lagun diagnostiko osatzen, galdetegin mardula ere, galdetegia bera ere sortu behar izan dugu, eta pixka bat asmatu edo jakin zerren bila joaten ginen, ez? Hendaian hobekuntza kontratu bat daukate, hobekuntza kontratua da EPE-rekin lehendabizi eta Euskal Elkargoarekin aurrera eraman den hizkuntza politikak aurrera eramateko konpromiso bat edo bazegoen eta lan bat bazegoen aurretik eginda Hendaian. Eta beraz, hortaz ere baliatu gara eta osatu ahal izan dugu gure galdetegia edo emaitza ere horrekin. Jakinaiko nuke balio izan ote duen hautetxientzat lehentasunak non egon daitezken jakiteko. Ea diagnostiko horrek. Protokolaren udal deklinibidea hartuz, gure hizkuntza politika eraikitzeko norma bilakatzen den lan oinarri bat erabili nahi izan dugu. Ahalik eta diagnostiko zehatzena lortzen saiatu gara 101 galderarekin. Hori esker, Euskarak udalerriko zerbitzuetan duen kokapena ezagutzeko beharrezko informazioa dugu. Udal administrazioaren zerbitzuetan eta udaletxeari lotuak dauden erakundeetan ere, adibidez, turismo bulegoan, kirolportuan, jai batzordean, gizarte zerbitzuan, hauzandegiak eskoletan, orduan zabaltzen ari gara, Euskara. Horrela, badakigu zein herriko zerbitzuetan ditugun Euskaldunak edo Euskaraz hitz egiten gabe ulertzen duten pertsonak. Arlo honetan ditugun indarrak baloratu ditzakegu. Diagnostiko honekin ezagutzen dugu zein bide hartu behar dugun udalerriko zerbitzuak euskalduntzeko. Oztopoak ere ezagutzen ditugu. Oso zehatz ikusten ditugu indartu beharreko arloak, egin beharreko ekintzen lehentasunak. Horri esker, datozen 5 urteetarako bide horria finkatuko dugu.
Bai, mil esker Itziar, ba, azkenean, bueno, diagnostiko hori egin alizateko, galdetegia osatzeko momentuan, saiatu gara udalerriko ba, eremu guztiak lantzen, eta EAEN egiten den lanketa ere oinarri izan da, ez? Azkenean, hizkuntza politika aurrera atuena eskolarri oso hartzen malin badugu, EAEN denean oinarri garrantzitsua izan da, galdetegi hori osatu eta beste eremuetara ere, eremuetan ere erabiltzeko, ez? Ba, EAEN, ba, Arrigorriagaren kasuan, M adierazle sistemaren sistema oinarri hartuta, diagnostiko bat eginda bazegoen, beraz, bagenekien ere protokoloa oinarri hartuta, ezin genuela lan doble bat egin, jadanik lan bat bazegoen eta diagnostikoak eta emaitza batzuk ere bazeuden, beraz, zertan zen osagarri, zertan ekarri zezakeen protokoloak zerbait, zerbait gehigarri ez. Eta orduan, egin genuena zen ariketa pixka bat osagarritze hori bilatu, eta orduan, EAEko eremuari protokoloa osatzeko edo protokoloaren bidean joan alizateko diagnostiko hori osatzeko bidean, jadanik zeuzkan emaitzak txertatu eta galdetegi osagarri bat edo egin ez, edo diagnostikoa osatzen saiatu gara. Zertan dago zure ustez, Maite, ezberdintasun nagusia orain arte egindakoarekin? Zer ikusten diozu, ze ekarpen ikusten diozu protokoloari, zertan izan daiteke baliagarria ba, EAE bezalako eremu batean, ez? Ba, gure kasuan, M adierazle sistemaren bidez, udalbarneko hizkuntzaren erabilera neurtzen dugu, zerbitzua, lana eta kudeak eta orokorra. Bertan, komunikazioaren aspektu ezberdinak ere neurtzen dira, eta horretan, diferentzia handirik ez dago protokoloaren agertzen diren neurriekin, ez? Baina, protokoloan udalaren eragin eremua ere aztertzen da. Hezkuntza, eremu sozioekonomikoa, kultura, edabideekin harremana, aisialdia, helduen alfabetatzean, eta udalak egiten duen sustapen lana edota udaleko politika bera aplikatzen ote den begiratzen dugu. Horrek, ikuspegi orokor bat ematen digu, batetik udalaren ardurapean dauden egitura guzti-guztiak udalaren irizpideak betetzen ote dituzten jakiteko. Eta bestetik, udalak zeharka eragina duen eremuetan zer nolako sustapena egiten duen ikusteko. Azpikontratatzen diren zerbitzuetan, gure kasuan adibidez, gaztegunea, eta kultur eta kilto kirol ikastaroak eta. Esango nuke, ezberdintasun nagusia ikuspegi orokor horretan dagoela, gure ikuspegia, gure menpe dauden zerbitzu guztietara edatzaren beharra ere hain zuzen. Beharrezkoa da, diagnostiko zehagoak egitea eta zifra zehatzak eukitzea plangintza batetan aurrepausuak neurgarriak izan daitezen, baina ezinbestean, hautetzi eta alkateok ikuspegi orokorra barneratu beharra dugu. Norabide zehaztu eta ildo nagusiak nondik joan behar duten jakiteko. Mil esker, Ana, zuek berriz Nafarroan ez M sistemarik, ez hobekuntza kontraturik. Beraz, zuen kabuz urteak daramazue euskararen presentzia indartzen udalean eta udalaz kanpoko eremuetan, proiektu honen bitartez, badakigu proiektu piloto hau tresna bat sortzea duela helburu, baina aldi berean ere udal bakoitzari ere eta hortan egonda elkarlana eta trukaketa. Eta orduan, ba, Nafarroko eremuan zerbait ekarri ote duen, edo zuen udalean zerbait oke, nola landu ote duzuen? Bueno, esan duzun bezala urteak daramatzagu lanean, gure kabuz, guk ez daukagu Eusko Jaurlaritzak EAEN ematen alduen babesa, guk Euskara Bideatik, ba, ez dugu horrelako babesarik egoten. Ematen du beti konplexuekin edo lanean ari garela, Nafarroa batean, ez? Eta, karo, gure kabuz lan egiteak zer suposatu du, ba, udalak dituen herrira begirako zerbitzuen saila guzietan euskaldunak izatea. Baina ez euskaldunak izatea. Iaia, euskalduna, osea,
ez neurri batean, adibidez, Gaztedi Sailan 6 langile daude, 6 euskaldunak, kulturan 3 langile daude, 3 euskaldunak, kirolean 5 daude, 5 bai, 4 euskaldunak eta bestea merituarekin, eta bueno, euskalduntze bidean gutxienez belarri presta bada, eta gero ja, pues, bulegoetan eta herreran, ez? Orduan, horrekin egiten duguna da, zerbitzua emateko garaian baditugula jende nahiko eta prestatuak. Horrek ere ekarri du ni ez egotea itxota itzulpenekin, zen karo, teknikari bakarra izan da, itzulpen guziak, pum, euskara zerbitzura. Orduan, ba bueno, beste udalekin alderatuta, egoera hobeagoan gaude, baina landu dugulako zurte-zurte horrelakoak, ez? Orduan orain, diagnostikoa egiterakoan, ohartu garena da, gauza asko egiten ditugula, baina ez ditugula behar bezala arautuak. Ez dago erabilera planik egina onartua eta arautua, baina erabilera erabiltzen da, ez? Horri bili gara beti eragiten, gero guk mai tekniko bat daukagu, teknikari guztiak elkartzen gara, orduan nire presentzia nahiko bermatuta dago udal txiki bada baitare, denak ezaguna, harreman handiak eta horrela, orduan horrekin bermatu dugu, baina ez ditugu behar bezala arautuak eta onartuak. Zer gerta daiteke, etorri daiteke alkate bat eta esatea fuera. Ez dago lakoz berez onartu. Orduan, diagnostiko egitekan horretaz hartu gara, ez? Eduki bai baditugula gauza asko egiten, berez sortu ditugu, poliki-poliki, hor xagulana egin ez da, urteetan poderioz, baina ez diogu garrantzia eman igual, hainbeste arautzu eta ofiziari, baizik eta egiteari eta jendaurrean aurpegia emateari, ez? Orduan, karo, zerrekarriko digun diagnostikoak, orain egingo duena da, markatu ze lanildoa hartu hemendikan aurrera. Baina, bueno, ikusten duzuenez, ni hemen politikaria ez naiz, teknikaria naiz, bakarra mai inguru honetan. Orduan, nire lana izango da, diagnostiko horretatik eta hor sortzen denetik gauzak proposatzea, eta uharteko politikariek onartu eta gero nik gauzatzea, ez? Hori pixka bat da ekarriko duena. Orduan, ba, garrantzitsua izan da diagnostikoa egitea, zeren egin diguna da eguneroko erritmoa pixka bat geldiaraztea, zen beti hor ruleta batean gaude, zurrunbilo batean eta askotan. Orduan, diagnostikoa egiteko gelditu behar izan garen ez eta aztertu orain arte egindakoa, ba, zerbait pues onuragarria, ez? Askotan nagiaz, perezaz, esaten duzu, buf, bai egin behar dut, baina, boa, eske egunerokoan itzulpen hau, kanpaina hau, ez dakize, orain kanpaldiak, orain ez dakize. Eta orduan, eman digu horretarako, ez? Pues gelditzeko, hausnartzeko, eta esateko, benga, aurrera begira ze gauzak markatzen alditugu, eta arautzen alditugu. Bai, proiektu honetan, diagnostikoa osatzeko, diagnostikoa ez da diagnostiko exhaustibo bat. Agian EAen hizkuntza plangintzak aurrera eramateko eskatu daiteken galdetegi mardul bat, gero ba epeak eta neurri zuzentzaileak eta plangintza oso bat egin alizateko, baizik eta gehiago ikuspegi orokorra azaldu duzen bezala eta pixka bat ere tresnak emateko hizkuntza politika bere eremu orokorrean, ez, lantzeko. Nahiko nuke galdera berdin egingo dizuet hiruei, bi hitzetan hiru eremuetan zeintzuk izan diren ikusi dituzuen, ba pixka bat azaltzeko modu praktikoan, ba zeintzuk izan diren utxune nagusiak edo ikusi dituzuen landu beharrekoak, ze eremu, adibide batzuk labur-labur, bizpeiro adibide ematen alba dituzue, pixka bat ikusteko zein den ez emaitza, ez? Ez dakit, ba, Maite... Bai, ba, azken finean hori, ez? Diagnostikoa dueleko argazkia eginda dago, aztertuta dago, eta orain falta zaiguna nola bai da, Arrigorreako euskalgintza eragilekin augustia aurkeztu, eta ba, osatzeko, ez? Eta bai, ikusi duguna batik eta Arrigorreako udalaren egoera ikusita zein den, esan genezake, Arrigorreaga nola bai, hiru erronka, ez? Ikusten dugu, langileen euskaren ezagutza eta maila ikusita, euskara lan hizkuntza bihurtzeko aurrerapausoak eman behar direla, gure eguneko jardueran euskararen presentzia eta erabilera areagotuz. Ez bai lan hizkuntzan, barneko bileretan adibidez, zein zerbitzu hizkuntzan, ez, herriko
aurreko zerbitzuetan. Hori argita dago, pausutxoak eman dira, pausoak ematen ari dira, eta horretan bai, bai sartu behar garela, eta askoz be gehiago ba, ba, lan egin horren inguruan. Bestalde ere, euskararen kale erabilera sustatzeko ekintzak eta planak etengabe martxan jartzen dira, eta horretan jarraitu behar dugu. Horretarako, aizialdian, hor bai, ba, bueno, egin dugun hausnarketa nahiko sakona uste dut ere, eta hor ba, bai gogoa, ilusioa dago, aizialdian eragin behar dugu, eta aizialdiko ba, kirol eta kultur elkarteekin, elkarlanean aritu behar dugu euskararen erabilera esparru guztietara hedatzeko. Eta hoiez gainera ere, eta ezinbesteko eta garrantzi handiko eremua ere familia. Familia eremuan ere, euskara sustatzeko baliabideak ere martxan jarri behar ditugu, eta herriko euskalgintza elkarteekin, euskarri gure kasuan, harreman eta koordinazio zuzena izaten jarraitu behar dugu. Guztion ardura bai da, Arrigorria garen euskalduntzean aurrera pausoak ematea, eta gu horrazken finean gure prezeongo gara, gure baliabideak eskaintzeko. Hezkuntza esparruan, eskola, institutuan eta gero aizialdian. Urteetan, hezkuntza esparruan utzi dugu euskalduntzaren ardura handiena, eta bada garaia ere, eta holan behintzat ikusen dugu, ardura horiek banatzeko unea dela, batez ere aizialdian, bertan ematen baitira ere pertsonen arteko harreman une gehienak. Eta hortik jotzeko asmoa dugu behintzat Arrigorriagan. Itziar zuek pixka bat ondorio batzuk ere, bueno, ja perfilatzen ari dira, oraindik ez dago erabat amaituta, baina... Bai. Iparraldean esan bezala udal batek ezin du euskararen erabilera derrigortu ez langilei, ez hautetxeei eta are gutxiago elkarte munduari eta mundu sozioekonomikoari. Hala ere euskara gure idatzizko komunikazioa guztietan dago. Gure webguneetan, udal dokumentuetan, bide seinaleetan eta kalean izenetan. Diagnostikoak erakutsi digu gure borondate ona azpimarratuaren, oraindik asko lan dugula, bi hizkuntzen maila berdina lortzeko idatzizko guztian. Donostiako honen diagnostiko honen punturik nabariena da euskaraz ahozko erabileran ahulezia oso handia dugula gure herriko lanpostuetan eta herritarrekin ditugun harremanetan. Baina ez zaigu debekatua euskaraz hitz egitea. Euskaraz harrera ematea. Telefonoa euskaraz erantzutea. Tamalez, hemen ere aukera hauek mugatuak dira, hori errepikatzen dut. Udalerriak ahalbide hori ematen du langile euskaldun arraroak dauden lekuetan. Euskarazko harreman hauek gure udal langileen borondate honean oinarritzen dira bakarrik. Bada beste arazo handi bat, udalerrian idatzizko eta ahozko elebitasuna garatzeko jende gehienaren laguntza lortu behar dugu. Elebitasun proiektu honetan arrakasta izateko sensibilizazio handia egin behar genuke. Gehienek euskara ez dakite eta batez ere euskarari ez diote baliagarritasuna ikusten. Denok Euskal Herrian bizi garen arren. Politika elebidun baten onartzea oso aldaketa handia da beraientzat. Orduan baditugu galderak. Zein prozesu, zein pedagogia, zein baliabide erabil kopuru handienaren laguntza lortzeko. Hau izanen da lehentasunezko ekintzetako bat. Biztanle parte handienaren adostasuna lortzea. Bi hitzetan ana pixka bat. Ba, ze utxune edo zer lantzeko edo ikusten duzun? Bueno, lehen aipatu dut, ez? Utxune baino gehiago ohartu garena da arau gintzan eta plan gintzan baditugula hor, gure utxuneak hor daudela, ez? Eta ez dugula egiten, baizik eta ez dugula araututa nola egin.
baina baitareko uhartu gara badaudela modu errasak euskararen presentzia gehiago, kargua beti ari gara zerbitzu hizkuntza eta hizkuntza paisaia guretzat oso garrantzitsua da, ez? Eta orduan errazki ezarri daiteke hizkuntza paisaia euskararen presentzia areagotzeko, badibidez udalak baimen bat ematen duenean edo kontratatzen duenean kalean obraren bat egiteko enpresaren bat edo horrela, zein erraza den klausuletan jartzea jendaurrean jarri bar dituen errotuloak edo oharrak edo bide seinaleak elebitan izan behar zirela, ez? Oso ez gaude ohituta, normalean hirigintza beti biltzen da bere aldetik eta besteak ibiltzen gara beste aldetik, niretzat asko zerrazagoa da eragitea kulturan, gazteerian, kirolean, teknikarietan nire lankideak direnean, hirigintza beti ere kanpotik etorretzen dena aholkularitza bada. Orduan hor daukagu pendiente pixka bat horretan eragitea. Ni adibidez uhartu naiz orain, ni ez naiz uharten bizi, Ultzaman bizi naiz. Orduan egunero 121 errepide famatua hiltzen dut. Eta atentzio eman zidan, hor Ezkabartetik pasatzen eta kontuz, kamioien irtera eta koño. Osea, hemen ere jarri dute, ez? Eta orduan zergatik uharten ez dugu. Eta da keinu simple bat, baina egon behar da gainean, behar duzu idazkariaren konplizitatea, idazkaria delakoz plegu guztiak ikusten dituenak, nik ez ditut ikusten, nirera askotan nik enteratzen ez ja boletinean agertzen direnean, ez? Orduan ze gauza txikirekin egiten aldituzun euskararen presentzia pixkat areagotzeko, ez? Eta orduan, bueno, pues horretan, erronka izango ditzake arautzeaz, eta baita ere horrelako gauza txikietan, klausula soziala jartzen diren bezala, euskararenak, bueno, euskararen zehar lerrotasuna edo joatea, poliki-poliki. Orain adibidez idazkari euskalduna du, nahiz eta hizkuntza eskakizun ezin izan, euskalduna sartu zaigu eta horrek errazten du. Aurrekoa etzen batere aldekoa, kontrakoa baizik. Orduan etzidan ere bidea errazten gauzak aurrera egiteko. Orduan, bueno, pues baditugu hor aliatuekin, udalean ditugun aliatuekin aurrera egiteko bidea. Mi esker, bai, ikusten duzuen bezala, proiektuaren garapenaren erdi txutan gaude, diagnostiko oinarri berdina hartuta, Euskal Herri osorako diagnostiko ezberdinak egitea, beti ere bide horri berdina markatuz, albidetzen digu toki baten egiten dena bestean egin ote daiteken ikustea, batzutan ofizialtasuna ere edo ofizialtasun eza ez da oztopo hainbat gauza egiteko udaletan, zerbitzu eskaintzeko ikusi dugu, edo lana euskaraz egitea ez bada debekatzen, lana euskaraz ere egiteko bideak urratzen aldira. Proiektu honetan, eta bueno, proiektu honen muinean elkarlana egonda, euskalgintza eta udal ezberdinen artean, kontseiluaren parte hartzearekin. Eta guk uste dugu hemen hizkuntza politikak aurrera eramateko ezinbestekoa dela ere tokiko euskararen alde lanean ari diren tokiko eragileekin ere hau dena partekatu ahal izatea, beraiekin, beraien konplizitatez eta beraien laguntzarekin erabaki horiek hartu ahal izateko, gero plangintzak edo osatzerakoan edo hildo horiek garatzerakoan beraien laguntzarekin ere landu ahal izateko, ez? Orduan Itziar, galdetu nahi nizuke pixka bat euskalgintzaren errola hizkuntza politikan, eta honekin amaituko genuke gure mai ingurua. Diagnostikoarekin lehentasunak non egon daitezken ikusteko berriki bi bilera antolatu dituzte Hendaian euskalgintzarekin. Lehen bilera batean egindako diagnostikoaren emaitzak partekatu dituzte. Eta lehentasunak markatu edo proposamenak egin ditzaten galdetu zaie euskalgintzako eragilei. Beraiek ere, udalaren kanpotik ere nola ikusten duten hizkuntza politika ere jasotzeko. Eta ondorien, bigarren fasean edo gomendioen fasean ere, hori kontutan hartu alizateko. Eta egia da, hiru udaletatik aurreratuena daukagu Hendaian bide hori. Nahiko nuke pixka batzuk azaltzea zertan laguntzen dizuen harreman horrek aurrera begirako hildoak zehazteko garaian. Ea lagungarri zaizuen udalean. Bai.
Diagnostiko hori elkartei aurkeztuz, emaitza oso ona lortu dugu dagoeneko. Udalerriko zerbitzuetan, euskara ezartzeko dauden zailtasunak, gure legedi oso murriztaileagatik erakutsi genizkien elkartei. Hori lehenik. Gure gonbidapenari erantzun dioten elkarteek bat egin dute diagnostikoarekin. Formakuntza, zerbitzuetan euskararen erabilera, langile euskaldunen kontratazioa arloetan, baina azkarrago joan nahi dute. Eta gure asmoak moteltzen dituen legedia kontuan hartzera behartuta gaude. Udalak ez du gautasunik edo giza baliabiderik herriko mailan hizkuntza politika orokor bat egiteko. Euskara garatzea, helburu duten elkarteek esku hartu behar dute prozesu honetan. Hortaz, haiengatik ekimenak mundu sozioekonomikoan sar daitezkeela, espero dugu. Proiektu honetan lagundu genezake diru laguntza emanez. Hemen ere, sormena, borondatea, lana eta pedagogia erakutsi behar ditugu. Elkarteen lana eta udalaren lana elkartuz, euskal politika integrala eraiki genezake gure hendaia herriko espazio guztian. Duela urte batzuk, frantsesa zen gure udaletxeetan erabiltzen zen hizkuntza bakarra. 20 urte daramatzagu elebitasuna garatzen eta hendaia udalerri elebidun bihurtu nahi dugu. Gaur egun, frantsesez eta euskaraz funtzionatzen dugu. Datozen hilabeteetan, urteetan, legedia aldatzen bada, eta hori espero dugu. Prest egongo ginateke, egun batetik bestera, gure herritarrei frantsesez edo euskaraz harrera egiteko. Mi esker, ikusten da, harreman horrek emaitza desberdinak izan ditzazkela. Uharteko udalean, Ana, euskalgintzak harremana izan du zuekin, ibilbide honetan. Egin genuen ere bilera bat, udaberrian, beste bat egitekotan bagaude. Eta hori lantzen ari gara, ekarpenan jasotzen. Zer ekartzen dio zure ustez elkarlan horrek uharteko udalari edo uharteko hizkuntza politikari? Bai, bueno, herritarren parte hartzea ez dago uneri gozoenean, ez dakit hemen, baina nan behintzat, parte hartze hori gainbera doa eta gizartea nahiko individualista bihurtzen ari da, ez? Baina euskararen munduan beti aurkitzen duzu bere denbora eman nahi duen pertsonak, ez? Orduan, uharten gertatzen dena da berez euskara talderik edo ez dagoela, baina bai kultur talde desberdinetan lan egiten duen jendea euskararen alde dagoela eta lan egiteko prest, ez? Baliatu dugu asko euskaraldirako sortu genuen talde motorra, hor jende behingoagatik ez ziren betikoak, baziren beste batzuk ja berriak edo euskararen alde lan egin nahi zutenak eta hoiekin aritu gara lanean, ez? Iruditzen zaigu norbanako eta talde horiekin kontrastea egitea eta diagnostikoa egitea oso baliagarria dela, azken finean herritarra erdigunean jartzea delako, ez? Eta udala herritarrei zerbitzua emateko entitatea delako, ez? Orduan entzun bar duzu zer nahi duten herritarra gaiei egoki erantzun ahal izateko. Orduan hori oso garrantzitsua eta egia da uarte beti izan du oso kulturalki oso mugitua izan da eta orokorrean mugitzen ziren talde horiek naiz eta euskaldunak ez izan oso euskaltzaleak izan dira eta oso herri aktiboa eta euskaltzalea izan da, ez? Orduan haien urteetako ekimenik gabe ez ginen egongo gaur egun gauden tokian.
ezin dio dalako zaitortu hobekuntza hori nire lanari, noski. Osea, nik nire apurra jarri dut, baina herria beti izan da oso oso euskaltzalea, naiz eta euskalduna ez izan, ez? Orduan, pues oso oso baliagarria beraiekin kontatzea. Maite, zeu zara maien gurunetan alkatea, beraz, nahiko nuke, orain pixkat begira da horretatik, nola ikusten duzun udala eta herritarren arteko harremana, hau da, osea, prozesu parte hartzaileak lantzen dituzuela entzun dut, eta nahiko nuke pixka bat esperientzia horretatik, abiatuta edo esperientzia horretatik abiatuta hizkuntza politikaren lanketarako prozesu parte hartzaileak edo baliagarriak ute diren aipatzea edo zure ustez. Alkatetzara heldu nintzenean ni irakaskuntza mundutik nentorren eta argi dago bi mundu oso oso ezberdin zentzu askotan, baina bai udaletzera heldu nintzenean bai berehala hartu nintzela alde batetik udala herritarrengandik hurbilen dagoen erakundea dela eta aldi berean askotan urrun sentitzen dutela herritarrek, ez? Udalgobernura hori ikusita eta bai kontuatu ginela udalgobernura heldu eta gure helburu nagusitako bat nolabait arrezi moduko hori, ez? Apurtzea zela eta gure helburutako bat hori izan zela, ez? Jakinda, norberaren ardurak eta betebeharrak zeintzuk ziren. Horregatik, hainbat prozesu parte hartzaile ere martxan jarri ziren, herritarren parte hartzea zuzena bultzatzeko apustu argia izan da prozesu guzti hauetan, ez? Horrek aukera ematen digu herritarrekin beste harreman mota bat garatzeko, horizontalagoa, holan behintzat guk ikusten genuen izan behar zela herritarrekin gure harremana, modu horretan bidea zein prozedurak eta emaitzak ba partekatzeko. Eta honi jarraituz, ba, hizkuntza politikaren lanketarako ere oso lan dinamika baliagarria iruditzen zaigu, maila ezberdinetan dauden eragileak elkarlanean jartzen dituelako eta konfiantza giro bat sortzea errezten duelako. Hizkuntza politikak azken feinean herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar ditu, eta udala horren berme izan behar dela argi daukagu. Gainera, euskalgintzan ohituta dago elkarlanean lan egitera, honetaz asko daki, eta jakin beharko dugu gure proiektua etengabe aberazten eta usian jartzen. Aurrekoetan esan duan bezala, herriko eragile euskaldunekin elkarlanean jarraituko dugu, Arrigorreako hizkuntza politika berazteko eta Arrigorreaga euskaldunagoa izateko helburuz. Esker, ikusi dugu beraz, oraindik lanean ari garen proiektu honen bidez, oinarri berdina erabiliaz, hiru errealitate ezberdinei egokitutako saiakera egiten ari garela. Hizkuntza eskubideetan oinarritutako politika ardatz harturik, posible dela hizkuntza politika edo egoerari egokituz eta aldaketa aurrera pausoak emanez, hizkuntza politika egokituak egitea. Anak esan duen bezala herritarra erdigunean ezarriz eta euskaraz bizitzeko behar horri erantzuteko bideak bilatuz. Bakoitzak bere aukerak eta mugak baliatuz, abia puntua non dagoen ezaugarrituz eta hortzimuga berdinera joz. Mil eskerana Maite eta Itziar zuen lekukotasunagatik, egiten duzuten lanagatik. Eta mil esker zuen udalak proiektu honetan parte hartzeagatik, espero dut urrun iritsiko garela. Mil esker.